Barne produktu gordinaren 2% inbertitzen du Eusko Jaurlaritzak ikerketan eta krisi garaian ere eutsi egin dio. Horregatik bereziki pozik daude emaitzarekin. 2004tik hona 10 urtetan bikoiztu egin dugula gure produkzio zientifikoa. Nazioartean argitaratzea izaten da ikerketa baten emaitzaren garrantziaren adierazleetako bat. Iaz esaterako 4.600 argitaratu ziren gurean. Gainera, unibertsitate publikok du produkzio zientifikoaren gehiena, 155. Ikertzaile kopuru ere pixkanaka hazi eginda, ia 11.800 iritsiz. Emilio Artatxo da Euskal Erakundek ikerketaren alde egin duten apustuaren eredu. Cambridgeko Unibertsitatea utzi eta etorri zen duela 3 urte materia kondentsatuan aditua den zientzilari hau. Donostiako nanogunen dihardu gaur egun. Simulamos la materia a escala atómica y con eso pues somos capaces de predecir qué tipo de propiedades van a tener materiales que todavía no se han descubierto. Berarengan bezala, milaka ikerlariengan Jaurlaritzak egiten duen inbertsioa, ez da zaku utxera botatzen. Nazioarteko azken laguntza programei esker, 19 milioi euro berreskuratu ditu Jaurlaritzak, baina ez hori bakarrik. Epe luzera, geure enpresen kompetitibitatean, lehiakortasunean, produktu berriak eginez edo ekoitziz, Asmatutako berrikuntzei dagozkien 217 patente eskaera bideratu ziren iaz bakarrik. Ikerketan, inbertsioa handitu nahi lukete Jaurlaritzako arduradunek. Ikerlariek estimatuko dute.